sukamfa sekele kali baba sate ba witu shifikile jurita sukamfa mateka weiteka igala chani toba nikukumbi gala chani toba ingavu yotakina niku ingavu yotakina mani antumbunu kuwakaino amara benta yakaino nongoa da musika bainara, nongoa da. Mozambikekoa. Mozambikeko musika. Mario, wasalalani, Shavito, wasalalani, Paito, wasalalani. Afrikaren eguna izan berria da, maiatzaren 25 izan zen Afrikaren eguna, eta horregatik, erabaki dugu gaur Juan Jose Miguelen tartean Afrikari begirada handi bat ematea, Afrikari buruz. Hitz egingo dugu, egunon Juanjo. Egunon Manu. Kontinente zabala da Afrika, munduko bigarren kontinenterik handiena eta bigarren populatuena, eta lurraren azalaren 6% eta lur lehorraren 20% hartzen ditu. Esan dugu, Mozambikeko musikari garela entzuten, egin zuzen ere, Ainara, azken urte hauetan Mozambiken bizi den errenteriar batekin hitz egiteko modua izan duzu. Bai, baina tarzadunekin munduko hainbat herrialdetan garapen proiektuetan lanean ari den mundukide gobernuz kanpoko erakundearekin joan zen Mozambikera 2001 urtean den dabizikoz. 2002an han gelditu zen bizitzen, eta aurrerago joan etorrian ibili ondoren 2013tik han bizi da, iparrekialdean dagoen Niasako probintzian, Maiuneko distritoan. Nekazal familien diru sarrera hobetzeko proiektua da beraiena, baserritarrekin lan egitea da hango jendearen bizimoduan aldaketa handien lortzeko bidea ematen ari zaiena, eta horretan ari dira burubelarri azken urteetan, inguru horretako 15.000 baserritarrekin. Hasieratik gure lana izan da errisumearen garapen ekonomikoa, nekazale familien diru sarreren hobetzea. Hasieran gauza gexio eren genituen, enpresa txikiak eta bat, baina nekazaritza da jendearen bizimoduan aldaketa handiena lortzeko bide ematen ari zaiguna. Eta, berera entzengo ditugu, baina tarzadunen hitzak ze gehiago kontatzen digu, nolako proiektua den Maiuneko distritu horretan egiten ari direna eta nolako emaitzak ari diren lortzen, baina lehenago iruditzen bat zaizue Afrikaren egoerari buruz orokorrean esan digun ideia bat utzi nahiko genuke hemen. Egia delako Afrika kontu negatiboekin lotzen dugula, gosea, gerrak, gaixotasunak eta itxaropen mezu bat utzi nahi izan digulako beinatek, berekin egindako elkarrizketa bukatu genuenean. Mundu hobera dijoa. Mundu okerrera dijoa, esaten nahi den jende guzti hori oker dago. Europan dagoen negativismo hori da, Europarrak zahartzen nahi dialago, eta dena beltzago ikusten dugulako. Baina mundua hobera dijoa. 100 milioika persona dia miseriatik ateratzen nahi dianak. Bizitxaropena munduan igotzen nahi da, alfabetizazioa munduan igotzen nahi da, emakumen egoera munduan hobeagotzen nahi da. Munduan okerrera dijoan gauza hila bakarrak bidia, bata, inguru giroan inpaktu orokorra, eta bestea da, europear klase medioaren egoera. Hoiek dia munduan okerra gotzen nahi dian bi gauzak, beste guztia hobera dijoa. Afrika ere hobera dijoa. Pasatzen dena, mundu hobetzen nahi den neurren, Afrika dela azkeneko zulua, bai. Ordon, egia da, indikadore txardanak, gero zailo, Afrikan bakarri daude, ez Afrika okerrera dijoan lako. Baizik eta India, Pakistan, Bangladesh, olako lekuak oain dela 30 urte oso gaizki zeudenak, horiek ja oso gaizki egoteri utzi diotelako. Beste leku batzutan egoera desente hobera indu, eta azkeneko asignatura pendiente gelditzen dana Afrika da. Horregatik, indikadore txarren konzentrazio hori Afrikan. Ez Afrika okerrera dijoan lago, baizik eta leno, ia Afrika bezan gaizki ez, baina oso gaizki zauden leku batzuk horren gaizki egotari utzi diotelako. Baina Afrika ere hobera dijoa. Mundua nola kurba handiren bat gertatzen ez bada, ni uste dut perspektibak positiboak diala. Afrikan herrialde gehienak hobera dijoa. Gerrak ere badaude Afrika, baina orain dela 30 urte Afrikan zeuden gerrak, oraindik ere txarragoak zian. Orduan, hobera dijoa. Pasatzen dena, bide luzea dago lehitzeko. Bide luzea egin da, baina horren atzian zeon, bide luzea egin bat ere, oraindik egiteko dagoena bide luzea dena. Entzun zuen munduaren zuloa da Afrika, baina pixkanaka aurrera doan kontinentea. Alde askotatik hitzein genezake Afrikari buruz, eta injustu, azpimarratu nahi duzu, Juanjo, beinatek esan duen gauza bat, ezta? Bai, era bat agoz nagoela berak esan dakoarekin. Azkenengo urte hauetan, eta batez ere krisi ekonomikoak hain
indartzu astindu gaituenetik, badago mendebaldean normalean eta gure inguruan oso edatuta, pesimismo hori, ezta? Zer gaizki dauden, krisia lehen hobeto ginen, eta behar ez duen hori da, mundua oso zabala da, munduan 7.000 eta 400 milioi bizi gara, ezta? Eta azkenengo 10 urte hauetan, guk krisi hori bizi izan dugun urte hauetan, 100 milioi persona da pobrezia goratik, Indian, Brasilen, Txinan, leku askotan, ez da? Eta Afrikan bertan ere, ez da? Orduan, askotan gure ikuspegia, eta esan duen beste gauza bat ere importantea da, Europako, eta oroar mendebaldeko, baina Europako gizartea sartzen ari da. Eta sartzeak, arazo asko sortzeaz aparte, eta asistentzia beharrak eta aparte, eragin psikologiko handia du. Zarra ez da persona, zarra konservadorea da berez. Eutsi nahi dio izan dakoari, eutsi nahi dio ongizateari, ez da ausartzen, ez da arriesgatzen, ez da. Eta horrek ere eragin handia du Europan momentu honetan gertatzen ari denaz, ez da. Eta behar esan duena, dena gila da. Mundu mailan hobekuntza ekonomikoa nabarmena da, jende askorentzako, nahiz eta oraindik nahi dutuzun arazo guztia jarriko dituzu, emakumearen egoera zein dan, garapenak ze pauso eman dituleko askotan, hori hor dago, eta orduan, ez da egite, konbenidan ezbik azpimarratzea eta esartzea, gure egoera okerrago dago, ziberazki bai, baina gu oso gutxi gara. Baina orain dela urte batzuk asko okerrago zeuden. Baina gu oso gutxi gara, mundu oso zabala da, eta askotan ezin dugu mundu osoaren egoera gure ikuspegitik eta gure egoera ontatik aztertu zen. Bueno, gauza asko aztertu ditzakego, baina nonbaitetik asteagatik atzo bertan indarrean sartu zen Afrikako merkataritza libreari buruzko hitzarmena, ezta? Bai, eta bueno, esan behar du azken aldian merkataritza gerra bati baino gehiagori buruz aritu gara hizketan, gaur bertan ere Estatu Batuetan Donald Trumpek esan du ez, muga zergak ezarriko dizkiola Mexikori, mugak ez baditu zaintzen, eta bitartean Afrikako herrialdek kontrako bidea hartu dute, esan dugu lehen ere kontinente handia dela, 30 milioi kilometroko herrialdea, milioi kilometro kuadratuko herrialdea, 54 herrialde ditu, 1.300 milioi biztanle, bigarren populatuena dela ere esan dugu, baina munduko aberastasunaren 3% bakarrikan dauka, eta Afrikarren 60% oraindik nekazaritzatik bizi da. Merkataritza gaietan akordea lortu dute orain esan dugun bezala, herrialdeen arteko merkataritza harremanak 17% zirelako, oso txikia zelako, eta ondorioz, muga zerga ia guztiak kenduko dituzte, harreman ekonomikoak hobetzeko, eta ia pixkat suspertzen da ikusteko. Bai, Juan Jose garrantzi dauka honek Afrikako merkataritza libreari buruzko hitzarmen honek kontinentearentzat? Bueno, berez erabaki ekonomikoa da, baina nik esango nuke beste garrantzi bat ere baduela. Neurondi batean, nik esango nuke historian lehen aldiz, herri afrikarrek eta gobernu afrikarrek beraiek hartu dituzte erabaki batzuk, beraientzako eta beraien arteko harremanekiko. Kontu hartu behar dugu, Afrika, ainarako baina izan duen bezala, baina Afrika, eta beti izatu du Afrika, gauza bat baliz bezala, ez da datuak hortxe, 30 milioi kilometro kuadro ditu, 1.300 milioi biztanle, milaka eta milaka kultura, 2.000 hizkuntza hitz egiten dira gaur egun bertan, eta hortik aparte, ikaragarriz anitza da. Baina gu imaginatzen du, animali basatiz eta beltzez bezalako batez ere, bere izturitezke Juanjo, 3 eremu bezala, ez da? Magrebeko aldea, Afrika beltza edo erdialdeko esango geniokena, eta Hego Afrika. Gutxi gara bera, ez? Bai, eta eremu bakoitzak historia diferentea du, iparraldea Magreb deitzen dugun hori, pixkate kultura arabiarra da, hor da ona, Sahara azpiko guztia, Afrika beltza ditzen dioguna edo Sahara hegoaldekoa, eta egia da Hego Afrikak ezaugarri berezia dituelako, apartheid politikagatik, zuriekan izan dako eraginagatik, duen garapenagatik, eta ere, oen dela gutxitzen genuen guzti hortaz, eta orduan, hiru ere diferentea dira. Baina, esan egiko nuke, Afrika, batez Afrika beltza oro ardena, baina Afrika beltzaren historiak badituela ezaugarri batzuk, ez da, beti ondia menpean, beti ondia oso zatituta, deskolonizazioa munduko bigarren mundu gerraren ondoren penagarri izan zen, edozein mogutan egin zituzten gauzak kolonia edo potentzia kolonialek eta hor, ez da. Eta gero jarri iran eliteak, egin duten eliteak, eta gero izandako jarduera beti izan da beraien kontra, azken finean, beti kanpotik agindu dute Afrikan, edo kanpoko interesak izan dira nagusi. Esate bateako, gaur egun oraindik ere Afrikako herrien arteko harremanak ekonomian 17% besteik ez dira. Eta beste guztia da kanpoko herriekin. Orduan, horren bidez, erabaki ez da nik ze garrantzi ekonomiko izango duen, eta nahiko nuke alik eta hundien izatea, baina hori baino garrantzitsuagoa da,
lehen aldiz eurak erabaki dutela, kendu ditzagun mugak, saiatu egite zen gure artean zer egiten. Egia da, azpiegitura oso txarra dela, eta arazoak izango dituzela, baina aldortatik azpimarratuko nuke euren erabakia eurentzako egindakoa. Bueno, Ainara, hartu ezagun tarte bat lasaiago entzuteko Beñat Arzaunek kontatu diguna, ez da, gogoratu Mozambiken bizi dela azken urteotan, mundukide gobernuz kanpoko erakundearekin joan zen Mozambikera, eta hango baserritarrekin egiten du lana, Beñatek, ez da? Bai, esan dugu, nekazaritza dela, gehien, ekonomiaren jarduera handiena, eta berak azaldu digu, batetik, zein indar duen, herrialde horretan, Mozambiken, eta argazkiare egin digu. Ekonomiaren motorra nekazaritza lehen ere bazan ezagolako beste aktibitate produktiborik bat ere. Igual kontestua ulertu dadin lehenengo, Mozambikeko ditu 28 milioi biztanle. Hoietatik erdia umiak dira. 15 urte baino gutxiagokoak. Eta beste erdia personalduak, 14 milioi. Mozambiken lanpostu formal bat daukan jendia ez da milioi bat ere iristen. Horren esan du, 14 milioi persona heldutatik milioi batek dula lanpostu hori da, 90% langabezia. Hor jendeak jatu iten geha 10% langabezia dagoenen, hemen langabezia 90%koa da. Lanpostu dun milioi horretatik kanpo, egongo dia beste 2 milioi, merkatari txikiak, arozak, mekaniko txikiak, olako lanak iten ditun jendia. Eta beste 11 milioiak dia basarritarrak. Zepasatzen da, basarritarra, hemengo basarritarra zelakuk hor basarritar bat ulertu genezaken bezala. Hemengo basarritarra da, goseak eziltzeko lurrean zerbait lantzen duen persona. Zergatik izaten dut hori. Berlengo baserritar tipikoa da, familia tipikoa hemen, emazte eta senarra, eta etxian 3-4 ume. Umeak eukitzen dira, baina independizatu ere gazte egiten dira, beraz etxian gurasoak imizitzen 3-4 bat ume. Balako familia batek lantzen du, gutxo gara bera hektarea terdi lur, dana eskuz, ez dago animalirik, ez dago traktorerik, ez dago ureztapenik, ez dago fertilizantik, ez dago insektizidarik, dana eskuz egiten da, eta lantzen du hori, hektarea terdi, eta ekoizpena zeukiko du, tonela bat, 1.200 kilo zereal, 1 kilo babarrun, eta kalabaza batzuk, arroz pixkat, eta ez askoz gehiago. Eta horrek esan nahi duk, hainbat azterketen ditu urte hauetan. Horrek esan nahi du, hemengo baserritar famili tipikoaren urte osoko ekonomia, eurotan jarrizkero, ez da 200 eurotara iristen, urte osorako. 200 euroetetik, 125 bat izango dia jane induna, zuzenean sorotik platerera joan dena, eta dirutan, jende gehienak ez ditu 50 euro ikusten urte osoan, familiko. Eta jendeak ez dezala pentsatu, baina eske 50 euroan asko izango da, gauza askorako iristen da. Pues ez jauna. Hemen arrozan kilua dago 80 zentimo eurotan. Hor Lidlera joaten bazea, hortxe kostako da arroz kilua. Oi asko bat, hemen, merkatura erostea joan ezkeo, kostatzen da, kilo eskaseko oi askoa 3-4 euro. Ez da hola, hor eroselitzekenetik oso urruti. Orduan hemen, 50 euro, ez da gauza askorako iristen. Hori da gutxi gara jendeak duen ekonomia. Oso garbi eman dituz emakiak, oso garbi. Familia baten urte guztiko errenta 200 euro dira, ez? Hori da, eta garbi ateratzen dutena gutxi gora bera 50 euro. Egoera hori hobetzeko ari dira lanean, azken urte hauetan, eta nola egiten duten ere azaldu digu. Lehenengo aurkitzen, ea zer egin dezaken baserritarrak merkatua izango dunik. Ze egin dezake baserritarrak norbatek erosi nahi duena. Eta hori aurkitzen badugu, saiatzen geha, produkzio hori itxeko bihar den, teknika eta insumoak gerturatzen, baserritarrai gerturatzen. Saiatzen geha, Mozambiken bertan, zerretiku Mozambiken ere, Mozambike barruan zona atzeratuetako batean gaude. Orduan, Mozambiken edo inguruko herrialdetan, aurkitzen badugu, nonbaiten badiala baserritarrak produktu diferenteren bat edo teknika diferente eta hobeago bat erabiltzen dutenak, itzen txugu baserritarren arteko trukiak antolatu. Eta hori nola egiten dugu? Pentsa digun, erabakitzen dugula, o ikusten dugula, Gipuzkoan badela kiwia itxeko potentziala. Eta ikusten dugula, Zuberuan, kiwian aurreratu xamar daudela baserritarrak. Orduan ditzen geha, Zuberura joan, baserritarra elkarte egin kontaktu egiten dugu, eta proposatzen ditugu, haber interesatuta dauden, elkarte hortan, 10 bat lagun aukeratu ditzazketen gurekin, 4-5 hilabete Gipuzkoara etorri, eta Gipuzkoako erakusteko. Baietz esaten badute, ekartzen ditugu, jarriko txugu bako txarri baten, Bartolosan, bestea Azpeitin, bestea Irunen, bestea Beasainen, eta
lau bat hilabete nahiko dia inguru hortako baserritarrei kiu egiten erakusten. Kiu egiteko landariak bihar bazian ekarriko txugu, insumoak baserritarrei ordaindu araziten dizkio. Kostoko prezioan, irabazerik gabe, baino inbertsioa egin behar du. Aktibitate produktibo bar da, eta musutruk emateak ez da lagungarri. Orduan hori ordaindu egiten du, eta jasotzen du, esperientzia dun baserritar horren laguntza. Eta behin produkzio ateratakoan, saiatzen gara danon arten, produkzio horren ahalik eta merkaturatze egokina egiten. Orduan hori da erabiltzen dugun metodoaren funtsa. Eta metodo horrekin, azkeneko lau 5 urtetan, lan egiten dugu urtean, 10-15 bat baserritarrekin, 10-15 baserritar horiei laguntzeko, ekartzen ditugun beste baserritarri irakasle horiek 300 bat muitzen txugu urtean, eta azkeneko urtetan, ateratzen den produkzioan balioa izaten nahi da 2-3 milioi bat eurotakoa. Modu horren bidez, baserritar horiek ingresatzea lortzen nahi dian. Pixka gehiago ingresatzea eta horrela egiten dute aurrera. Lortzen nahi gea, leheno familiaren urte osoko errenta jana eta dirua dana kontutan hartutan 200 bat eurotako baldin bazen, momentu honetan gurekin lanean nahi dianak, gutxi gora bera hori bikoiztuta daukaten median. Baserritarrako oso pozik daude, gobernua bera urtiak dia konturatuta dagoela egiten dugun lanakin eta pozik dago. Lortzen nahi gena jendea, miseritik pobrezira pasatzea, bai. Lana ikeragarri dago indikitzeko, baina maitzako oso pozgarrik izaten nahi dira. Zer lortzen dute betzea, gauza sinpleak dira. Eske dirua gutxi da, baina koltsoia erosten dute, mantak, kontzuten hartura, hemen oain garai freskua da. Hemen gauian 10 gradotara jasten da temperatura. Eta etxe gehienetan, ez daude mantak etxian bizidian danentzako. Hola ziko gauza sinpleak dira, jendeak hotzakin lo egiten du. Erosten dute manta, erosten dute koltsoia, erosten dute arropa pixkat, etxeko danentzako txankletak, jana hobeto jaten dute, gatza, olilua, arrautzak, arraile hor pixkat, proteina oso gutxi jaten du jende gehienak. Hemen jende gehienak, altura bataz beste 1,60 m, gizonak eta handriak. Eta gorputzian 50-60 kilo. Egiten du babekizio jan, irrati erosi, pilak erosi, irratirako. Orduan jendeak baulako gauzak egiten ditu diragin. Batxugu gutxi batzu aurrera tuxo daudena. Igual, 500 euroko salmente egiten dutenak urtean. Oia saiatzen igual, txio betzen. Lastozko teiatuak endu eta zink txapazko teiatua jartzen, o motorra erosten, bizikleta ez, moto txiki bat, hemen Txinatik etortzen dian moto merkiak daude. Holako bekuntzak iken ditu jendeak. Afrika immigraziora lotutako kontinentea da, etorri buruz ere galdetu diogu, baita handuten itxaropenari buruz ere. Oso urruti dago leku aberatsetatik. Mozambike hegoaldean, bai dago emigrazio pixkat Hego Afrikara garatuago dagoelako Mozambike baino gainontzean, nola urruti dagoen herrialdera etxetetik, jendak ez emigratzen. Ez beharra ez daukalako izek eta urruti egi dagoelako inora joateko. Eta jendea behartzu egia delako inora joateko medioak edukitzeko. Normalen, Europara iristen nahi dian Afrikarrak, diala Senegaldarrak eta bar, horiek Afrikako kontestuan relativamente ongi dauden herrialdeak dira. Mali eta hauik ere gaizki daude, baina horiek daukate oportunidadea erresa gertu daude. Hori alde batetik emigrazioari daukinez. Eta besten itxaropenari daukionez, Mozambikek eukidu historia nahiko zaila. Mozambik izan zen kolonia portugesa. Eta portugesak pobreak zian neuren etxen eta deus gutxi lortu zuten Afrikan ere. Afrikan ere diferentzia dago, zerri alde izan zian kolonia inglesako portugesak edo diferentzia dago. Horrei erantzi behar zaio, portugesak aldeitzeko garai iritsi zenen ez zutela aldegina izan, eta 10 urteko gerra egin behar izan zela, haike bialtzeko. Gero, portugesak joan zianen, nahiko gerra ez, eta 2. gerra zibila, beste 16 urte gerra. Behin 2. gerra bukatu zenean, 82an, Mozambik zen kaso desesperado. Etxe honezer dana txikituta, milioi bat hildako gerran, 10 milioiko biztanleriatik, 10etik bat hilda. Beste 4 milioi pertsona inguruko herrialdetan errefuxiatuta, desastre hutsa. Baina 82tik aurrera gauzak oso bide honetik joan zian gutxinez lehenengo 10 urtetan. Eten gabe ikusten gauzak hobeago zen nola aizian. Eta horrego itxaropen handi ematen du. Personaren animo egoera, persona triste edo pozik egon, ez dator markatuta personaren aberastasuna edo pobreziatik, bezik eta
edukitzen ari den aldaketagatik. Hori oso ondo ikusi da, 2012-13-14 Europan krisia egondanean, ikeragarria zen ikustea, ni ara Euskal Herrira itzultzen izanean, zenolako negatibismoa zegoen ambientean, eta zenolako poza zegoen Mozambiken. Europarrak, Mozambikerrak baino 200 bider aberatsago izan da, pixka bat jetxi izanak, zenolako tristura eta malaletxea sortu zuen Europan, eta Mozambiken askoz azera pobreago izan da, pixka bat hobeagotu izanak zenolako optimismoa sortzen zuen. Orduan, bai dago itxaropena eta egoera optimista da, hobera dijoalako herrialda. Egia da ere, azken 5 urteak Mozambiken zailak izaten ideala. Politika ez da ondo, konfliktibidadea dago, berriro erdi gerra zibila hasiko zela zirudien, erdi hasi izan, pixkat gelditu da, inestabilidade dago eta azkeneko urteak ez dionak izaten nahi. Baina orokorrean, gerra zibila bukatuzkero egorak desente indu hobera, eta horrek bai itxaropena eta optimismoa dakar. Eta jendea relativamente pozik dago. Bueno, hori guztia Mozambiketik kontatu diguna Beñatek, esan bezala Mozambiken ari da mundukide gobernuz kanpoko erakundearekin interesgarria da, Beñatek esaten guztia Juanjo, Oso, Guk hemendik esaten zakeu baina asko interesgarriagoa. Eta berak egiten duten hori, aplikagarria beste hainbat tokitan ere, ezta? Beraien lan egiteko. Bueno, hori beste kontu bada. Berak egin duen eman digun irudi hori Mozambikekoa, eta Mozambikeko berak esan du Mozambikeko lurralde pobrentakoa dela bera dagoen hori, baina kontuta hartu behar dugu Afrikako iparralderago, batez ere Saharako hegoaldean okerrago daudela. Asko diela, esatarako Sudanen edo Ego Sudanen, baita Malin bertan, zer esanik Somalian leko askotan, Etiopiako hainbat lekutan, egoera okerragoa izaiteke, eta orduan, baina, hombre, berak egiten duen planteamendu hori oso egokia da, eta, baina, claro, hori oso leku gutxitan daiteke, baina kontuta hartu behar dugu, Afrikak lehen esatek 1.100 milioi bizale dituela, eta 60% nekazaritza duela lanbide. Eta nekazaritza oso egoera aulean, lehorte bat edo uholdea gozea esan nahi du. Dena galtzen dutelako. Eta haueko oraindik ere, baut igual remanente txiki bat, baina Afrikako nekazari esaten denean berak esaten zuena, ez du zer ikusirik guk hemen nekazari ero baserritarra edo. Bitartekoak ezin dira konparatu ere egin, ezta? Aurrera begira ze arazo ikusten diozu Afrikari, demografia ikuspegitiko ikusten diozu eta... Berak esan ditun kontu batzuk, hoi bai Afrika osora zabaldu litezkela, eta berak esan du, han familia bakoitza 4 semala baituela, Afrika osoan hazkunde demografikoa ikaragarria da, eta gaina gertatu da, lehen 6-8 aurre zaten dituztela, eta erdiak hiltzen ziela. Oain, zorionez, osasun arloan, elikaduran dabar, aurrea pausoak eman dituzte, gutxio hiltzen dira, eta hazkundea asko zegoendiago da. Kalkulatzen da gutxi hori bera, 30 urte barru, gaur egun 1.300 milioi dien horiek, bikoiztu egingo direla, 2.600 milioi izango direla, eta 2.600 milioi horietatik, 3 ordenak, 25 urtetik berakoak izango direla. Orduan, klaro, hori arazo handi bada, denontzako, beraintzako, guretzako, ez badugu hori behar bezala kudeatzen. Lehen esate genuen Europak oso gizarte zaharkitua duela, eta horren ondorioz, gu dugula hemen mentalidade bat, ikuspegi bat, zeharo konservadorea, baina zer behar dugu, eta zer behar dugu jende gaztea. Eta ziurazki hor, eta oain da hon, Europak beti esaten da immigrazioa, ona atozen emigrante nagusia bihurtu dela, eztabaidagai nagusi, horrek sortu dituela eskuin muturreko jarrerak, eta baina egia da, Europak derrigorrez kanpoko jendea behar duela. Eta gazte jende hori behar duela. Hori fundamentuz ez badu kudeatzen txarra izango da guretzat eta beraintzat. Eta Afrikak datozen urtetan, behar handia ditu alde hortatik, behar ditu han inbertsioak, behar ditu hango jendea irten bidea eman, eskolaren bidez, eta han inbertsioak iniz, eta baita aukera eman, handik irteten direnei, beste leku batzuetan egokitzeko, eta beste leku batzuetan lanbidea bilatu, eta azken finean guri laguntzeko. Ez da esan, esaten nahi nizena neko egoista da, behar ditugu. Claro, hori egin behar da fundamentuz, esatea, mugak ezin dira ireki besteik gabe, horrek sortuko lituzkelako, arazo handiagoak agian. Baina kontuta hartu behar dugu, kanpoko jendea behar dugula, gazte jendea behar dugula, eta hori antolatu behar dugula fundamentuz, bestela, danentzako kaltika izango delako. Bueno, bukatzeko beste ze erantziko dugu, esan dugu, Afrikaren radiografia moduko bat egina izan dugula, eta igual hasierako butura itzulita, egia da urte luzez gauza negatiboak azmerratu ditugula, baina, bere zera, egoera negatibo horren barruan, ari dira pixkanaka burua altxatzen da gauza asko egiten aurrera. Eta ni beinaten hasierako mezu horrekin geratuko nintzak, ez da, mundua hobeto dago, eta mundua hobetzen ari da. Mundua hobetzen ari da, gero eta jende gehiago dagoelako egoera hobean, ez da. Eta berak esatzen Afrika gaur
gaur egun hartzen badugu Afrika, munduko 10 herrialde atzeratuenak Afrikan daude. Munduko herrialde 50 herrialde porrenetatik 40 uste dut Afrikarra dira. Baina hobeto daude, eta hobera dikoaz. Orduan, hori azpimarratu beharko genuke, ezta? Eta nik uste dut bere mezua importantea dela, askotan gu gure burura eta gure txilborrera begira gaude, baina mundua zabalagoa da, eta munduan jende asko hobetzen ari. Bueno, interesgarria oso. Gauza tengo dugu, badago jendea hemen entzule pare batek diote irratia azken momentuan entzun dutela, eta ez dutela Beñate Arzaunen entrevista osorik entzuteko modua izan, zintzilikatuko dugu aurki, Beñatek esan duena, berriz lasai entzun dezazuen. Juanjo, horrengo astera arte. Bueno, Aio inera gero arte, ameketo kalbista gero segiko dugu.